onartu. Eta teorian, gaude zuzenean, hau ondo doan, entzute zaidan eta bar, bueno, eta ordenetarako jarri du, azkenean luak baino pitin bat berandoago, hasi naiz. Nahi nuen orduan, sartu kirurak inguru. Eta teorian, gaude zuzenean, Vale, entzuten zait ondo doa, kaixo lagunok, hemengo de vuelta norengo netan faktorio pizka batekin. Ja urte bete edo daukan jokoa da, baina, bueno, berez ez dut asko jolastu jokoa, Eta, bueno, hau da Minecrafteko restona bezala, pero a lo bestia, así que play, custom escenario, vale, new game, proper terrain, segmentation normal, bueno, guztia ondo, normal, en mi base, gustatuko leitxadake segotea, pageful mode, never attack first, vale. Baina, gustatu ditzake zuzenean ez egotea etxaiak. Baina, bueno. Any basis... non. Vale, listo. Ez egotea eta listo. Size... bueno, size normala, takata... Terren segmentazio... oso altoa izatea. Eta ez egotea ez etxaiak, ez ezero lan... aspaldi ez dudan ez jolasten, lehenengokoa bizkat suabizateko. Urtebete inguru duela just bat eltsartu dauka jokoa eta Steamen dago eskuragarri 20 eurogatik. Ez dute inoiz igo, ez dute inoiz jaitsi. Bueno, berapenetan egon izan hori da, baina bueno. Igual egoetako batetan erosten dut, baina bueno, ikusiko da. Vale, tips and tricks. Other products made in furnace. The furnace can smelt stone brings from stone and steel from iron. Vale, osea, hau da, ikatza eta harria egiten dugu adreiluak, arrisko adreiluak, eta ikatza eta burdina egiten du irona, vale. Next, bueno, hau da pizka ja automatizazioaren moidez, dekozula energia, pum, hartzen du eskua, pam, jarri eta bar. Bueno, gogoratzeko pizkat ez dago txarto, bale, usor da, rebuild hau da betxekoak, eta bar, furneskan bi rebuild behi, steel furnace, takata bai, hobetu aldirera, eta bar, vale. Hau da ikusteko produkzioaren mobidak, eta bar, guk eraman aldeko gula, pum, kutsak dore altzeko, vale, hau, tal, hau jartzeko eta moida guzti hauek, takata, vale, nik uste dut gutxi gora bela, this is the factor of free play, your taxes to launch a rocket to explore space, do this, bla, vale, o sea... Vale, Mercedes. Do this because the sail and launching rocket with a satellite. You will need to research advanced technology in order to unlock federative. Tap. Vale. Primero nor dago mapa. Burdina. Horbean dago zozera. Bai, burdin gehiago, kobrea, harria, hau dut da burdina, kobrea. Vale, hemen dekogu. Hau adibidez hasiko gara, hemen nahiko ondo dagoela jartzeko. Bidez hor, bale, hor, berko genuke ikatza. Eta erregai. Bueno, erregaia eta zozera erretxeko. Hau da, behitu, hau da, harria, burdina, ikatza topatzea onde gongo litzateke. Este konta deko armadat, be. Vale. Eta hau da mineriarako. Vale. Vale, hor no egongo litzateke igual hasieran. Izatea ikatzako batetan. Nik uste. Ez dut topatzen ikatza inundit, Inundik. Bitu, hemen goian, joder. Vale, eta oso behar du.
Erregaia. Daukago, Ah, bada, hau da gurea, bale. Eta nola egiten dugu... Zintut gogoratzen. Pulnen minindri, bale. Peste, to start a new... Bale, investigazioak egiteko, tal. Bale. Baina... Ah, bale, joder, astuta neuka, nao. Txoin, soñoa igual pizkat, orokorrean dana. Vale, hobeto. Azeran dan, osta, igual nahiko forte daude efektuak, ezta? Baita ere. Eman segundu bat. Option, sound. Game effect, jetxiko dugu. Vale, gau ez egiten nari da. Ze ondo. Vale, ez tekogu, ezer horrein, vale. Hori hor jartzen dugu, emango diogu ikatzi, ikatzaterako dugu, eta eraz ikatza gehiago izango dugu hor. Primeran, ez da, ideia, bigait, basea, gutxen ez holan ja, ikatza dekogu ja egiteko. Onda, zeran dena manuala, igual pizkat gehiago jetxi berko genuke soinua, ez da. Mini joder, estreko manual, minim time to 2 minutu. Joder, purdin bat, vale. Options, sound... Eta... Ostia, pizkat gehiago jetxeko dugu. Minja behitu adibidez. Ikatza saltu aldiot, eta hau hasiko daia ikatza ateratzen. Ez dakit nola, ez nun, ez... Zut oso ondo goratzen, jokoa, beraz, ez gomendazioa baditu zuer botatzeko, bota beldur gabe, porque nahi pizkat, zera, astuta daukat. Jokoa, berez. Bueno, badazpa betarko ditugu pare bat ikatzetar jartzeko hor. Batzuk, neko molestoa da hor, klan, hori. Venga, ikatz bat. Men. Gaztelazko kantori bezala, soy minero. Tarararararara. Soy minero. Nacido en la cuenca del Ebro. Me atxaria naiz. Bilbon jaioa. Me atxaria naiz. Burdindegian landua. Ole. Lehenengo gaua pasatu egin da, ya da. Vale, honek... Zona da goratzen da nola de Montre. Vale, mendik ateratzen du, ikusten dudanez. Oda, vale, eraikitzeko gauzak. Vale, hauek dira gauzak egiteko. Vale, ondo. Nora de Montre. Ah, vale, eta hemen usten digu. Eta F-rekin altzen genuen. Anda, behitu, bez? Nola ikasten goazen? Bolaren gauza da. Este es... Seinari mandio, ja, astuta ditut teklak. Fabrikatzearen zera.
ez, nun eman diot? Indikatza behar dau. Señori mandi... bituen... vale. Hau da... Iron chest, vale, kutsa. Ingo dugu kutsa. Eta kutsa momentuz hemen jarriko dugu. Eta holan hemen automatikoki sartuko digu ikatza. Vale, ondo. Ordun, orain. Aztu zen berriz tekla. Zein tekla mandio dan, eraik kausak. Vale, ean egin. Eta tean investigazioak. Vale. Ordun, gure hasierako urratsak dira... Topatxa zer da, boiler, steam engine, hau da motore bat... Stone Furnace, laborategia... Vale, hasieran berko genuke hauetako gehiago, nik uste dut, zera. Baina igual ezin ditugu egin. Vale, hau, behar ditu, 3 Iron Wheel, Stone Furnace bat, eta 3 Iron Plate. Iron Plateak ez ditugu, ez dakit non demontu bota ditudan. Ez dago inventoria guzteko... Bai. Hau da minifaktoria bat momentuz. Iron Engine... Bale, hor jatzen dugu zer behar dugun, bale. Behar dugu, zer ez dakidana zer de Montredan. Bale, zaberko dugu burdina. Vale, azteko. Así que azoko gara burdina ateratzen. Mehatxaria naiz. Bilbon jaioa. Mehatxaria naiz. Burdinean landua. Mehatxaria naiz. Inglesekin burrukan. Mehatxaria naiz. Eta burua joan da. Haze puta da. Gertatu gin zaidana. Bueno, orduan teorian, jokonen teorian da dena kriston fabrika handi bat egitea, bale? Segurazki hortik topatu ikusue batzuk burua galdu izan, baina burua galduta indituzten gauzekin, baina flipanteak. Gero aurrerago zintak aparte trenak ere badaude eta aurrerako mobidak. Bale? Orduan pazientzia eta lana. Zut baita ere, alandare ustut mugitu alzirela zera. Meategiak aldatu tokiz eta bar gastatu egiten direnerako. Ez egin kasu askorik, ez nahiz asko gogoratzen, gauza honetaz. Vale. Izkat altzheimerra dela eta. Baina, bueno, bere momentuan Minecrafteko restonarekin konparatu zuten. Eta konparazioa da, nahiko ondo doakielako. Bestak beste baita ere joango gara pixkat ez, Steam, bai, inglesez Steam vaporearen garai horretatik ez, bueno, manuala, vaporea, gero ja elektrizitate hasiko da etorten, elektrizitate ostean baia energia pixkat potenteagoak, ez dakit nuklearra inkluso zegoen, ez dut goratzen, butxen ez petrolea badago, horrek esan nahi du erregai fosil potenteagoak topatuko ditugula, aurrerago, noski. Eta atxamarra nekatzen hasi zait, hor mantentzeaz. Ai, bale, eta orduan, teorian, hau zelan doa burdinez, venga, oza, hau jota fuego, Beitu, eske beitu. Eta ez dakit hau mogitu alzan. Ez nago zazur, baina hor jarriko diogu, atera dezala ikatza. Zagarra mazana, ikatza karbon. Beitu hor. Eta horazten da gure burdina erretzen. Argi ematen diguta dana. Apai, primeran. Altzen dugu, eta orain
hau, eta zer gehiago behar dugu. Papapan, behar dugu hau, ardia behar dugula. Postarri. Iron Gear Wheel. Vale, behar dugu bi iron plate. Osa, burdin gehiago behar dugu oraindik. Behar dugu gutxienez. Gutxienez. Hiru behar ditugunez, ez da? Behar ditugu, ostia. Sei eta beste hiru gero, osea, behar ditugu burdin asko. Gero ja, ben jarriko diogu, emango diogu kandela, eta zeinko da bera bakarrik ateratzen burdina atu diple. Ikusiko duzu, gero, hau zein zorapena. Osa, hau hasierako hau izango da hemen, matada. Hemen atxamarraz aldatzen, pizkat izan, kaka. Hau ez gertatzen, noski, kontu zili honekin. Baina, Baina, hemen atxamarraz aldatzen izan behin, atxamarraz lehertzeko. Eta lana prestatzen inglesekin merkantziak aldatzeko ez, burdin emateko eta rentlauke artile esateko. Gure betiko trajeak egiteko. Vale, hor. Edo gutxinez hori egiten genuen Bilbon. Fuck. Behin berme hori bere... Behin berme hori bere merkatuak enduta, guk Bilbo portua izan zuena. Bueno, Bilbo sortu zenean hor esan zeuten... Bilbo portua izango dau. Eta bermeokoi faziatu gendion. Ingleseko komertze guzti gurekin gugan etortzen zalako. Alan jarreta dago, ze polita baita ere, kea eta abar. Hor makinan ikusten baduzu, Egia esan da joko bat, hor nun orduak eta orduak emango dituzuen, Benetan dinotzuen. Orduak eta orduak. Orduak beharko dituzuelako hemen, edo zer tonteria egiteko. Denbora asko. Benetan, behitu. Daramat hemen ja lau 5 minutu eta bakarrik bi burdin atera ditu eta behar ditu gutxenez beste lau edo 5. Gero ja, hemen ja makina jartzen dugunan ja, berdit beste kutsatxo bat egin eta bera bakarrik hasiko da burdin ateraten. Hor, pum, ahi jota fuego, pum. Baina, bueno, pazientzia Watson maitagarria. Gero jazten garenan zintak egiten eta bar, hor ja zibar salide pizkat burua izaten zintak egiteko eta bar. Eta bitartean, igual, komentatu aterako dutela Total War Rompirako beste espantzio bat. Aterako dutela 20 eurotan uste dut aterako dala. Oraintxe bertan dago Steamen prekompra uste dut 15 eurotan edo. Aterako dute 20 eurotan, ez badil txarto teorian. Tome birako, nun erromako ez dakizen muidanen, ez dakit kokatzen den 3. mendean edo horrenako zeo zer. Pizkat ja Roma pikutara joaten hasi zenean. Ez badil txarto, ez dut asko biratu, bidali zitaten Creative Assemblyko kideak bidali zitaten hori korreoa, propaganda korreo hori ez. Baina ez nago oso ziur, ez naiz ondo gogoratzen, biratu beharko nuke. Baina ez dut hortik kokatzen zela, pizkat ja Roma ja hasi zanean bera, buruz bera joaten. Cesarren hilketa ostean eta bar. Hori da, 5 euro lehenago erosten baduzu, bai. Hori da Steameko presioa. Zema burdin deko, 5. Joango gala erratzen, porque atxamarra lertuta daukat, jakin dezazuen. Piskat aldatzea gati. Eta hori ikusiko da, ea ateratzen dutenean hartzen dudan, edo ez, edo zer, porque Total War Warhammer bikoan bideoekin eta bar mobidak ditut. Bitarten ikusiko dugu zer behar duen kuts bat egiteko. Bale, egurra dakarrek, bale, ondo, ba. Hau bai doala harin. Egur pizkat hartuko dugu. Tolan. Hartu dugu zuzenean egurra, bale, ondo. Ingo ditugu pare bat izateko. Holan pizkat aldatzen guaz, porque eska txamarra be tela, Nekatzen doa.
Vale, 6. Bat eta bi. Eta falta zaigu. Hauetako bost harri, hauetako bat, osea behar dugu beste burdin bat, eta harri pizkatxo bat. Vale, ja ezaigu ezer falta, eta ja makina jartzen dugunean hemen, ikusiko duzue. Zein ondo doan, ja burdin atatxa, pum. Gero, beste batein beharko dugu, burdina ez, kobrea ateratzeko baita, kobrea, hor, Apa, ja kobrea balduko salduko dugula. Hor, ondo. Hor, merke. Merkel. Kobrea merkel salduko dugula. Batzutan joaten zait burua. Badakit. Vale, burdin bat gehiago. Burdina. Ona, bitartean, harria zegoen hemen digoiti ikusi dugu, harri pizka bat, edo iruditu zait baita. Hemen, ez da asko, ez da munduko berena hau, baina momentu ez da buena da, xarinduan, ze ondo, eskerrik asko, bizitzen baita garri hori. Poz behar du guztut iruditu zaidala ikustea, egiteko labea. Hartuko dugu ja, nahiko harinduan ez, hartuko dugu igual 10 edo pizkat gehiago. Eta jaulan izango ditugu pare bat labe egiteko. Merkel, egiko dugula, salduko dugula. Vale, bost. Gero ja horrera gorkitzen dugunean enbena harrimena handiago bat, ja jarriko diogu makina potenteago bat. Beraz, lasai. Zortzi. Beratzi, detailetxoa da nola jartzen dizuen daukasuna, daramasuna eginda, edo aterata edo netan delakoa. Vale. Horain torian, badeko gu ja behar duguna. Vale. Orduan, harria labe pare bat, eta hoetako bat. Vale, ondo, hartuko dugu irua, eta joango gara ja. Horrik atxa behar dau, vale. Hemen di jartzera adibidez, pitomen 6.000 bederatxireon. Eta jarriko dugu, hau, hemen momentu zorrekin soberan. Eta orain hartuko dugu hemen ikatza, beitu. Zerako bestia parda produzitzen ikatza. Hau hemen. Eta hau. Amen, eta hau jazten da burdina ateraten. Bada orduan orain, burdina darko dugu, egiteko berriz berbera eta jatzeko hemen behian, honetan, adibidez, jatzeko ja hau ateratzen, bale? Orduan torean, Agusti bestikatuta dago zuena hiltxarto, uste dot. Hau zer da, eta katen baten digu, efektuak ematen digu hau da, assembly machine bat eta log takata. Hau ematen digu, underground bell, fasting sector, splitter, benpokon behar da pizkat behar dugunaren inguruan, bale, hau ematen digu steel chest, steel eggs, steel plate, bueno, momentuz guzti hau zer da pizkat ja, elektronika, armak, hau zer da, gun tower, nik uste jongo gara, honetara egiteko izateko hau baita ere, material hobeagoak. Beitu, joder, hemen. Beitu, ze ondo. Ze ondo automatizazioa. Egur pizkat hartuko dugu baita ere. Izateko, bada espada. Eta biratuko du igual zintak egiteko pizkatxo batzuk, pizkat ja era automatikoan. Mendik, hau... Nik ea alduan hartu ja ateratzen denetik, zeran duan ekonomia mundu honetan. Eta horren arabera, ja ikusiko dut hartzen dudan, edo ez dudan hartzen bestera, datorren nibaterako. Ikusiko dut zen, eta datorren nibaten baita ere katana, oan ez, olentxero eta bar dela eta, guztatuko ditxeak hartzea ikusi dudan katanatxo bat, orduan,
Bai, katana bat hartu nahi dut. Hortik ninja bat naizelako. Vale, ustote egurra bezartu alzaiela erregai bezala erabili daitekela. Uste dut, ez? Nago oso ziur. Vale, egiteko zinta hauek, ba, behar dugu burdina, eta hau da, eta gero hauekin, egiten duguna da, zirkuito, ostia. Bueno, bale, egin daiteke errezelez. Baina, bueno, honekin, hau egiten duguna da, badibidez, egin aldiot. Hemen dago kutsa, hemen dago bat, hartzen kutsa, eta hemen sartzen ikatza. Eta gero dago beste bat, atertzen zintara. Zintatik doa, pum, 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 ona da, atore, eta beste esbozo bat, ematen dio, onari ikatza, eta gero, beste bat egin dezakete benik, pum, atera, labe batera ekarri ona, eta hemen hasten da automatikoki, burdin erretzen, eta hemenik beste bat ikatza sartzeko. Eta hortek atartzen da, adibidez, toki batela, bale? Hortelako oso zer egin daiteke, ostia, gueta mabi, badauka, adibidez, bale? Orduan, joko gara zetasun, ez? Pizionaka, porque izango da, kustion eta joko doa automatizatzen joateari buruz, bale? Dena, gero eta automatizazio handiago izateari buruz. Ez pizkat, gaur egungo movida hauek direla, eta ez? Pizkat, dena automatikoki egitea hor, pum, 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 nola zeran ez pizkat eskuz egiten dugun dana, eta guk, errealitatean ben nola zeran dana eskuz egiten genuen, eta gero, dana nola joan den, pam, pam, automatiko, pam, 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 pam. Bale, orduan egingo dugu hau, hartuko dugu hau, bale, eustote egin daitekela baita ere fabrika bat, automatikoki jartzeko adibidez egitea, bum, behar du pieza hau, pum, hau sartzen zaio eta egiten dit automatikoki pieza honekin, pam, pam, pam. Ez dut hori begin al zela, baina ez nago oso ziur. Vale, orduan, behar dugu, honetarako, hiru, eta ingo dugu hemen behan, baita ere jautsiko diogu hemen jarrita, hiru plantza falta zaizkigu, vale. Eta txiko dugu horpean jarrita baita ere, joder, plantza pio da hemen, Eta txiko dugu lan be jarrita, hau, hor behian. Vale, orduan, hau hemen, adibidez hemendik, eta 6 adibidez, jarriko dugu, wow, joan gara ikatzaren bila, eta holan hasiko gaia pizkaneaka, kobrea ateratzen, kobre hori ateratzen. Vale, hemen zen lango hasi ikatza, berrogei, bueno, hartuko dugu beste hau, sartuko dugu al beste, berro, tamarrarate, bueno, aldana, eta hemen bez, hartuko dugu gehiago, ja, sartuta izateko. Plop. Vale, orduan, hasiko gara zintak egiten. Hau hartu, eta beharko dugu, a ber, nik eta ben ingo ditugu, vale, lau, beharko ditugu, besoak beharko ditugu gutxienez, bat aruntz, bat hemen automatikoki sartzeko, bat, bi, hiru, lau, bost, eta 6 inguru, gutxo gora dira, baina getugu pare bat gehiago, venga, bada espada. Ostuta landale jarri aldikula, hor, vale. 6 beso, vale, beharko dugu burdin gehiago. Burdin hartu, ikatz fiskat gehiago sartuko diogu. Hemen ez diogu sartu ikatz, ezta? Baiz. Ze fallo. Venga, hasi ja, ateratzen. Vale, eta hemen dekogu beste lau, hau sartu, eta hau topera jarri bada espada. Vale, orduan, orain. Barko ditugu, hauetako pare bat.
Eta hiru plan, bale. Bale, zintak aterata, bale, orduan. Bueno, zintak bian, eta hauek, hemen. Horre egiten den bitartean. Hau, geldituko dugu momentu batetan. Bale. Bale, listo. Uste dut egin daitekeela da... hau, hartu alda. Zintzan... A ber, orduan. Beharko dugu bat. Txene, hau, ustut. Birau alzela. Ez dut goratzen nola. Utsi, bizkat, memoria, bale. Bale, R-arekin birau egiten da, bale. Orduan, hau esan nahi duena da, mendik hartzen duela, bale? Barra dagoen tokitek hartzen duela eta bestetik ateratzen dauela. Orduan, hau esan nabil txarto, jarrezakegu bat hemen, eta orain, hau, hor, joder, pizko bat itxuguratzen nabile. Orduan nik hemen, ba, eta ere automatikoki hor dabil. Pum, pum, ikusten duzu, ezta? Vale. Eta orain, beste bat hartu jarriko dugu. Holan egiten. Vale, eta teorian, bueno, hemen, justo hemen, igual. Ah! Ahora no doan gauza, A ver, itxoin, igual ez da izan ideia ona. Vale. Hori gustatu zait, bera bakarri sartzen duela behar duen ikatza. Eta, ustu, barkatu, pizkat, altzimerra deko dala. Vale. Nik hau jarri dezaket. Vale, ya está, listo. Vale, orduan, ondo egingo dugu orain, vale? Laguno. Ondo egingo dugu orain. Makina. Hemen egongo da. Makina izango ditu... zinta bat. Eta kutsa. Vale? Kutsatik... beso bat aterako da. Nun... joango dana... ona, burdindegira, vale? Burdineko makinara. Eta, hemendik aterako da behar dugu, burdina behar dugu, vale? Eta hemendik aterako da bat, esku bat. Emango diona burdina, osea, ikatza automatikoki berari. Vale? Horren hemen egongo da. Adibidez, hemen. Beso bat. Eta teorian, ez banabil txarto. Igual hemen beste beso bat behar dugu. Ez nago oso ziur, bueno. Ea horrela balio zaigun. Eta kaina motera.
Ah, beso bat behar da. Ostia, bale, egon. Bale, beso bat behar da. Bale, orduan, hau hemen. Gauza beroera, baina toki saldatuta pizkatxo bat, bale? Besoa hemen. Zinta pare bat hemen. Eta, epa. Beste beso bat, hemen. Eta, orain, hau holan. Bale? Eta orain teorian nik hemen hartzen dut, ikatza sartu, eta bazten da ikatza ateratzen, honek hartzen du, berari ematen zaio ikatza, automatikoki ematen dira da ikatza, bale? Hau gero aurrera aldatuko ditugu elektronikoak diren gatik, bale? Bueno, pazientzia, hor dago ja bata estari emoten. Hori da, eta orain hasiko da bera automatikoki makina behar duenean teorian zeratik ez dio igual ez dau behar eman segundo tau teorian hau pizkata ez duta dukadala igual ikatza duelako bale, ingo dugu froga bat, hau holan beste bat hemen igual ikatza duelako ez dio ematen korrekto, orain bai. Bale, listo. Hau da automatikoki bera ikatze emoteko eta ikatze ateratzeko, bale? Orduan, orain ikatz hori burdindegira eramango dugu. Hemendik aterako dugu hau. Gazta dadila. Eta ditzen didate, barkatu segundu bat. Bale, barkatu. Etxeko atera deitu dutela eta ja bide batez basu bete euro hartu egin dut nire estarri polito honetarako. Orduan. Bale, ikatza ja automatizatuta dago, bale? Horren egin behar duguna da, onaino ekarri burdina. Bueno, ikatza eta gero atera burdina, bale? Hori ja beste oso bat izango da. Karo, era berera, bezu hauek baita ere ikatza behar dute. Gogoratu. Beraz, besoetaraino heldu behar da ikatza eta baita makinara, bale? Orduan, makinara heltzeko, hemen, hau, burdin ateratzeko, kaka. Erratu naiz. Zuen, hori egin behar momentuz ez, gutxienez.
Bale, burdinaiko txodeko gunez atako dugu dana. Bale, holan makina ez da bera bakarrik lanean hasiko. Bale, hortze. Horrun, teorian hauek baita ere ikatza behar dut, epa. Eta zintak eraman behar ditugu araño. Heldu behar dira alde batetik. Ona. Bale, hemen ez da arazoik egongo, bera emango dalako automatikoki ikatza. Epa, beta hori ez nekien. Eta behar ditugu zinta gehiago. Askoz gehiago. Bale. Burdin gehiago jarriko dugu erretxera bitartean. Eta odana. Epa. Gero ikusten duzuenez, bi linea eraman aldira, oso eraman aldira linea berbera. Nik adibidez hemen egin dezaket altura honetarako desbio bat. Adibidez hemen. Eramateko ikatza ona. Eta hemen jartzen dut beso bat, pum pum. Adibidez. Bale? Hola funtsatzen dut hauena. Parko dugu hauetako gehiago. Eta era horretara guk beso honeri ekarriko diogu ikatza. Vale. Espero dute sartzea. Bez, porque esan diogu mendik atera desala. Vale, ez, vale, primeran, ondo. Vale, hori ikatza akumulatzen den bitartean, hori ja ezin diot ezer egin, porque ja nahikotxo daramat hemen, oza, nahikotxo daukat ja hau guztia jakitearekin. Vale, jarriko dugu hau holan onarte. Ah, bale, badak ezer gatatzen den. Besoa bakarrik horizontalian edo vertikalean funtzionatzen dutela. Hor dago arazo oraintxe bertan, bale? Hor dago akatza. Ordun, egin behar duguna ez da hemen. Egin behar duguna da bat gorago, eta hemen beso bat jarri horrela. Bale? Ea saltzen nahi zen. Beso bat, beste beso bati ikatza sartzeko. Basikoki, bale? Ez dakite azaltzen nahi zen. Behar duguna, bale? Beso bat, beste beso bati ikatza sartzeko. Porke? Zergatik, besoa, guk erabili nahi dugun kutsarako erabili nahi dugun besoa horizontalean funtzionatzen dago, bale? Plano honetan. Eta behar dugu beso bat oneri ikatza sartzeko, beste planoan. Ezin duelako, bale, horizontalean funtzionatzen badu, vertikalki ezin du funtzionatu. Horrela da jokoa, bale? Nik ez dut asmatu, nik ez dut egin, horrela dira fizikak joko honetan. Bale, hor, primeran, eta orain. Hauetako gehiago behar ditugu. Burdin gehiago, ikusten duzunez burdina nahiko basikoa, bueno, denarako burdina eta hori izango da nahiko basikoa. Sartuko dugu gehiago, eta hartuko ditugu gehiago, eginko ditugu gehiago. Dena gustako dugu hor pasarela hauek egiten. Hau, onartzen dugu da, eta hau hemen. Eta orain automatikoki, hau naltzen danean, haunek hartuko ditu hartuko du ikatza, eta gero ja sartuko dio makinari, eta makinari sartuta, ja hasiko da burdina produzitzen automatikoki, eta beste horretatik ateraz. Hori da. Ordun, orain egin dezakeguna da, labea horren ondora eraman, vale? Labe polita hau, aprobetxatzeko,
ikatsak kenduko diogu. Burdina kenduko diogu. Hau hartuko dugu. Epa. Eta labe hau eramango dugu. Vale. Orduan, beharko ditugu beso pare bat edo hiru. Bueno, egin lau, bada espada, zinta bat gehiago. Eta, egurrezko pare bat kutsai. Vale. Orduan, orain, egingo duguna izango da, hemendik burdina ateratzen da, vale? Hemendik burdina ateratzen da. Eta hain jarriko dugu beste beso bat. Vale, ez da ideia hona izan. Teorian, egin daitekeena da, hau, holan, hori da. Eta orain, ikusten duzuenez, zinta berberean, burdina eta ikatsa dekogu, bale? Orduan, egingo genukena da, hemen, labea jarri, hemen besoa, hemen beharko dugu hauetako beste bat, eta ere automatikoki hasiko da, bai burdina, bai ikatsa sartzen, bale? Orain, benik hau lan atera, hemen beso bat beharko dugu, eta hemen, vale, bai, hori da, justo horretarako beso bat beharko dugu. Igual hemendik hartzen du behar duen ikatsa zuzenean. Baliteke, a ber, egingo diogu kutsa bat, epa. Kutsa bat hemen, eta beso bat hemen. Hori da, behar du ikatsa behar da. Orduntze. Hau, eta besoa hemen. Hartzen dugu ikatsa, sartzen da beraren txako ikatsa, eta erazten da honek hartzen ikatsa. Honek hartuko dugu ikatsa, sartuko da, eta gero honeri sartuko dio, eta hemendik ona aterako da burdin plate hauek, bale? Eta horrekin ja nahiko txoasi garaia egiten, ja. Ja pizka bat burdina automatizatuta dekogu. Orain egoera gauza izango litzateke pizka bat ikatzaren ritmoa automatizatzea. Bale, ikusten duzu, bueno, ez dugu berez behar, baina, bueno. Ikusten duzenez ona ez da ikatza asko heltzen, bale? Gehiena, ona, oza, bueno, gehiena edo dena, ona dualako, bale? Nola? Bantzeko parezido, beste makina bat jarri, eta bantzeko parezido. Gauza da, hau betatzen danean, honek jaztu gehiago hartuko, eta beraz, ona helduko da gehiago. Beste aukera izan daiteke, hemendik esko bat, hemendik soberan dagoenez, pum, ona. Adibidez. Vale, egin dezakegu gauza pare bat, vale? Hemendik atera, pum, bide bat, eta ona. Eta hemendik ja beso hartzen dau, eta honentzako doa. Orain, ez dudan ez nahi, hau, paratuta geratzea, emango diot kaina. Hartuko dut hau. Eta egingo ditugu pare bat beso. Eta hauek. Gauza da berriz ere, besoa ikatza behar dauela. Bueno, hemendik hartuko du bera automatikoki, así que bez ez nago asko larritzen. Una bolan. Onarte eta hemen beso bat. Hori da, primeran. Eta ja hemendik ona eta ziurtatuko gara linea honetara be ikatza alduko dala.
Vale? Eta jazta, hemen ja zigara ja automatikoki burning plate horiek berretun ja danarako, praktikoki danarako beharko ditugun burning plate horiek produzitzen. Urrengo urratsa, automatizatu behar dugu beitu, hau da behar duguna. Bale, oza, horreindik ezin dugu, bale, astutan neukan. Bale, astutan neukan, zer behar zen. Hori egiteko behar dugu, hau, bale. Laborategia, baina, bueno, helduko gara. Orain, interesgarri esango litzateke, hau automatizatuta izatea. Vale, hau ikusten duzunez, kobrea atera egiten dau. Eta behar duguna da, alde batetik bat ateratzeko, beste labe batera, adiez, igual ingurun honetara, ateratzeko, ikatza sartzeko, ateratzeko eta labeak eta bar, orduan, beharko dugu. Harria labe bat, edo pare bat izateko. Horrek suposatzen dau, harria behar dugula, eta momentuz harria azteko guna zementoki berezirik, bezeketako lauzulo kakauek, harria eskuz aterako dugu pizkatxo bat. Labeak egin, burdin asko, eta beharko dugu. Ikatzeko sarrera bat, ikatzerako sarrera bat baino gehiago, porque ikatza eta gauza gehiago beharko ditugu sartzea, bai makinerako, bai besoetarako, zintak, labea eta kutsa. Eta horrekin ja basikoena praktikoki lortuta dago. Egingo dugu pale bat labe izateko gutxo gora bera, bale? Gutxi gora behera. Venga, sortzi. Bederatzi. Tamar. Pare bat labe, lortuko dugu horrekin. Venga. Pop. Korrika. K-O-R-R-I-K-A. Korrika. Vale, tuko dugu burning plate gehiago, barko ditugu labeta oia beteta dago, primeran. Beitu sondo doan, hau. Ditugu asko beharko ditugu lako, así que fabrikatuko ditugu lasaitasun osoz. Hau da ura eramateko, gero daude Steam makinak eta bar ura behar dutenak. Ura beharko dutena. Vale. Eta gero jasiko gara, ja horreako, beitu hau adibidez, kobra behar dugu, baina honetarako leheliko dugu makina. Zaketa usan. Energy consumición, neurono eta amareta honek zer egiten zuen, eficiencia del 50%. Ez dut goratzen Electric Mining Drill. Hoia da vaporea, hau ojito. Hau ojito. Vale. Tu batxo gehiago. Vale, orduan. Hau zuzenean ona, vale. Beso bat, oneri ikatze emoteko. Vale? Epa, nun hemendik etorriko dana. Nun, hau jarraitu daiteken aurrera, adibidez. Vale. Vale. Gauza da, igual lo beago zela bestaldean.
Orain konturatu naiz. Eta orain azalduko dizuet, zergatik, zergaitik, zergaitik negar egin, zeruan izarrak dagoz, itzazoarekin. Bat parrandan ibili, Vale, hemenik etorriko da eta gero irtera hemenik egingo diogu. Vale, hobeto. Irabasoago izango da guretzako. Eta honetarako eman digu dana laguno. Beno, lengo arte. Vale, a ver. Vale. Horrekin burdina etorriko zoia makinari eta hemenik izango dugu irtera. Vale. Osea, ja ikatza eta ja produzio automatikoki hasiko da egiten. Irtera, izan daiteke ona, holan hemen ja zuzenean izango dugulako, bueno, joango naiz bitartean burdinaren bila. Porque burdin gehiago behar dut, jakin dezazuen. Gusten duzuenez. Gero da kutsa handiagoa, txikiagoak eta bar. Egin aldiogoa dide hemendik pum, segmentazio bat eta pum, hemendik gehiago sartu, edo hemen beste beso bat eta hemendik hartzea, eta osea, egin daitezke, gero egin daiteke birgeria hautzak, benetan inotzen, osea, jende daude batzuk hortik egiten dituztera kriston gauzak, flipanteak direnak, benetan, flipanteak, bale. Orduan, hemendik aterako dugu beste bat, izango da hemendik kobrea, arterako diguna. Kobrea duko da, hemen beste zo atera, eta hemen labea izango dugu. Bai, hemen adibidez. Hemendik. Vale. Hemendik beste zo bat izango dugu, eta hemen burdina sartuko digu. Eta hemen beste beso bat, eta hemen ja kobreko pleitak utziko dizkigu. Bale, orduan, hau hemen, eta hau hemen. Bale, ikusten duzunez ikatza behar dau. Ikatza zaio heltzen, ona ez delako heltzen. Eta horren arazoa da, produkzio, ostia. Zeratik paratu zaigu produkzioa. Esterako, ostia, eske ikatz produkzioneko txikia dekogu, jakin dezazuen. Ikatz gehiago behar dugu produzitzea. Epa. Ezin dut ikusi. Horretako makinat gehiago beharko dugu. Ikatzaren produkzioa onditzeko. Dizakunda berdin, hemen atera eta beste beso baten bidez ikatza sartzea. Vale. Hop. Horretako bat egin. Kaixo, ume. Vale, orduan, hau hemen holan. Vale. Eta epa. Hemen besotxo bat. Hortxe, eta berko ditugu bi beso. Bat, bi. Bat amen, eta este bat amen. Hori da. Hori da. Ondo. Eta hori jazten da. Pum, produzitzen. Eta ja, orain, ikatz produkzio bikoitza dago guraintza bertan. Jazta. Tonteria horrekin bikoiztu dugu ikatzaren produkzioa. Tonteria horregaz.
Bale, eta orain teorian, demorarekin, helduko berko litzateke ona. Eta hau ez dakiz zergatik, ez duen hartzen hor duen ikatza. Teorian, ikatza hartuko du lehenengo behar duelako, bera dakilako behar duela. Eta eraso hasiko da, ja, hemen labioan sartzen, eta hemen labionetarako beste beso bat behar dugu. Zergatik, eta, somos el Horrieta, la Marimoreta. Beste beso bat, azten dudala, besoi energia emotea. Eta beso denak behar duten, oza, automatizazioa bai, baina denek behar dute ikatza, kasu honetan, momentuz. Gero ja elektrizitatearekin ja ez gauzat izango da. Andale, ojito, elektrizitatea eta bar, eta ja mena zigara ja, bale, burniezko plantxak ateraten, primeran. Bale, utziko dut, dekodan burdina eta bar hemendik, porque orain bertan, guzti hau, ikatzai ermango dudala gainean gutxienez parte, eta hartuko dugu hauetako rekurtso batzuk, barko dugulako, bale. Orain, urrengo urratxa. Urrengo urratxa da ja, adibidez. Edo hau, bale, hauetako batzuk igual egitea. Edo, makina hau, bale, arria barko, onde gongo litzateke gauza berbera egitea, arriarekin, bale? Arri puntu bat desente bat topatzea, eta arri ez, nez eta berez ez dugun asko behar, baina, bueno, puntu automatiko bat izatea arria ateratzeko. Baina ikusten duanez, ingurunean ez dago arririk. Dagoen gauza bakarra da hortik dekogun kakatxo hori, kakautza dalako, orde ematen digun ordekogun harri kantitatea, hor ez du merezi, berez makina bat ezartza bitu, mendeko gu pizkatxo bat. Kenduko dugu, hau, argi izateko. Ezke berez, ez da bez hor laordi, orduan jarriko diot bai makina bat, baina ez diot jarriko automatizatuta. Jarriko diogu makina. Bale, oza, makina egiteko bardut, harria, kontu. Jarriko diot makinak, sartuko diote ikatza, bera automatikoki produzitzeko harri gehiago, baina ez diotan egingo da automatizatu, bestak bezala jartzea zinta bat, ikatza sartzea, automatikoki eta bar. Ez duelako merezi den nire ustez, ez du merezi den harri tokirako. Orduan, hau egingo dugu. Hau. Egingo dugu burdinezko bat, porque no? Vale, eta ikatza sartu. Bitartean hartuko dugu kopela, behitu, zondo doan, horrein bai, nola nabaritzen den, ja, bikostu dugula produzioa, Nola nabaritzen dan. La hor diga, hartuko duguetako batzuk, izateko, Vale, eta hartuko dugu gehiago, burdinezko gehiago. Burdina, mansalga berko dugu benetan nio otzuet, osea. Burdina ez dago inoiz soberen. Esten garenean gauzak egiten, Vale, dago harria, orain galdu egin dut biztan. Hori da kobre gehiago. Teorean, hemendik, eska gainera gau ez dut bat ere ez ikusten. Dago gura automatizatuta. Non dago burdina? Osa, herria, zartea, toi naiz. Galdu dut biztan? Bitu, hemen, jode. Vale. Kutsa eta harria.
Vale, ondo. Vale. Ondo da gauza, orduan, orain. Laborategiak. Eta laborategian automatikoki esan aldiogo egitea hau edo hau. Ez bana hil txartu, vale? Orduan, orain, hau uste dut boiler stone pipe, vale, pum. Hau uste dut xala esateko hau zer egiten zuen? Igual ura atera, vale. Vale, hau ura ateratzen bat zuen. Hau da estimeko makina, vale, eta honekin ja elektrizitatea lortzen dugu. Vale. Pizka bat altzen erra daukate, baina hau behitu, hau da pumpa, behitu, hau da ateratzeko. Hau da, vale, hau da vaporia egiteko, gero makina hau funtzionatzeko, vale. Listo. Orduan. Zegoen hortik makina bat, ingo ditugu hauetako batzuk. Ez dakit izan jarri ditudan. Eta horrekin investigazioak egin ditzakegu, bale? Osak investigatu. Ez dakit izan jarri dituan egitera nintza bertu. Gutxi gora bera. 2, 4, 5, 4 eta 3 zazpi, beste 2 edo 3 berko ditugu. Gutxienez. Vale. Zer da? Good, bale, da, egurra, sin más. Eta horrekin hasiko algara egiten investigazioak. Adibidez, hau da behar duguna. Bale, horietako 10 behar ditugu. Zazpeta, 10, justo, behitu, ze ondo. Horrekin esan aldiogu, plate hauek egin, adibidez, disketan, engranajetan, bilakatu. Hauek, honetan, pum. Osa, dira, fabrikako milen artean, ez dakit oso ondo nola deitu. Vale, hor dago. Vale, eta igual egin behar dugu laborategi batetan. A ver, laborategi bat egingo dugu, dita batetan. Gutsa asko behar dituenek, uste ondoan, ez? Hemen ikatza ez da heltzen. Bueno, saio asko faltako, ez? Beraz. Ben ja, nahiko geldintuta, ja nahiko onaino heldu da, unek esan nahi du guzti, oia, borrei da, hau da, gola, ja pizkate toperaino. Elektrizitate behar, vale. Jazta. Vale, elektrizitate behar duenez, katxarronek, hasi behar garaia egiten, hau, eta behar bada peip batzuk beha. Bueno, orain biratuko dugu. Vale, behar dugu guzti hau, ingo ditugu peip pare bat, bada espada. Eta uretara joango gara. Vale, jarriko dugu, nik ustut, momentuz ingurune honetan, behar dugula. Hau, lehenik eta behin, pipe, hau ondoan, hau hor, bale. Babitu peipak, soberan. Orduan, orain ze behar dugu. Ikatza, hau erre behar dalako. Hau hartzen du, ikatzarekin estima egiten da, vaporea, eta hemen elektrizitatea ateratzen da, bale? Elektrizitatea eramateko behar dira hauek, Small Electric Power Pole, bale? Espanel txarto, horiek dira, behar direnak. Hau zer zan, Electric Mini Drill, bale, hau da Mini Drill elektrikoa. Gero ja horrela goingo dugunak. Momentuz, behar dugu hauetakoa, hauek, beharko ditugu, eta ikatza onarte ekarri beharko dugu. Bale, horrek suposatzen du hauetako gehiago beharko ditugula. Eta hauetako gehiago, beraz. Bale, hauetako gehiago, hau ditugu asko. Bale, hemen hartuko dugu
ikatza, eta onarte karriko dugu. Ikusten duzuenez, nahiko simplea, momentuz. Koska guztia. Nik ez dakit bez, ze puntura arte linea automatikoak egitea, euneko unean automatikoak, ez behar izatea, adibidez hemen beso iru, adibidez, por txerto, ez goratzen dau, besoak egin behar ditugula. Hau doa, energy consumition, ameno, como es mujer, hau zera egit, hau da insertadorea. Ja, baina hau erabiltzen du elektrizitatea ez baina giltzartu. Bueno, gero eta beso behagoak harinago funtsatuko daudana, eta bar, bale? Orduan, hauetako bat egingo dugu hemen jartzeko, bale? Eta gero hauetako pare bat. Orduan, hau hemen joango da, hau elektrizitatea behar dau, poste elektrikoak hemen momentuz, eta gero ja ikusiko dugu non gehiago, eta hemen beharko ditugu, hauek. Bat hemen, eta beste bat holan. Eta nire hasiko da ikatza joaten, bale? Orain, ez dagoen ez... Salem también, Salem? Ah, katua, jode! Ba, posten nau, guztoko izatea. Ikatza behar dut eskerrik asko. Koitadua. Ikatza behar dut eskerrik asko. Ikatza... Ah, menutxe dugu ben, vale, ondo. Pop! Vale. Orduan, hemen ikatza behar dau. Honek, hobeto esan da, sartuko dizkiogu batzuk. Porque... hau ezin da paratu. Osa, hau egon behar da full, J fuego. Literalki, J fuego. Vale? Ai, ez tarria. Eta hemen ikatza be. Ikatza, ja, hau hasiko da, eta hemen ja ziten da elektrizitatea. Eta nik elektrizitatea duenez, funtzionatzen du, bale? Elektrizitatea potentzia bat dauka, bale? Gero eta makina gehiago paraleloki jarrita, baglo eta potentzia gehiago. Potentzia gehiago jartzen baduzu aldi berean, pop! Piku eta honek adibidez konsumi 13 kilovoltio, eta honek egiten ditu Bible Performance honek egiten ditu amaro performance hori da, teorian jatzen digu, baina ez digu esaten zenbat kilovoltio erabiltzen dituen esaktuki. 510 kilovoltio. Hori da. 510 kilovoltio. Orduan, orain, Iko daukat hemen, Iko jartzen dut, zein, zetas, por txerto, zein, erburua, tranqui, helburua teorian da espaziontzi bat egitea eta, bueno, satelite bat bitaltzea hor planetak eta espazioa investigatzeko. Hori da teorian jokoaren helburua. Gero ja ikusiko da horrela gobitu, ikatz pizkat sartu zaigu hemen. Ondo, hemen badekogu. Eta ja gaude investigazioa egiten, bale? Gaude investigatzen, behar duguna, eta ja pizkanak ja, pizkat salto teknologiko txikitxo bat egiten gaude. Bale, orduan, gaude hau egiten, beraz hori egiten danean ja, izango dugu ja urrengo gauza egiteko behar duguna, ez? Ja hor prest eginda. Ja ikatza ja zonalde guztiontara jaltzen doa, ja produkzioa pizkanaka ja ondo doa. Hobeto ikatza hemendik eta bar sobran izatea, benetan. Ero, gutxinez nire ikuspuntutik. Kerbal bezala, ez. Kerbal da zuzenean agentzia espazial bat izatea. Hau da, simpleki nabeen silo bat egitea eta nabea egitea eta gotatzea. Besterik gabe. Ez da... Kerbal simulazioa da, hau da, pizka bat, simulazioa ez... ez dakit nola deitu.
Steamen dauka jarrita zer izan daiteken movida hau. Ai, ama. Eta estarrekin akabo. Vale. Daramagu ordu tapiku uste dut. Ordu bete. Eta hau da lortu dugun tontakerio bakarra. Bueno. Listo, investigatu dugu rengo urratxa. Ja badeko hauek eta hauek. Hau da beste baino pizkatu behagoak. Eta hauek dira, bari, fabrikatzeko automatikoki gauzak. Orduan, a ber. Hauek. Burdina jongo zeigu pikutara. Vale. Epa. Hau. Epa. Vale. Ah! Telgin lehatzen naiz pillo. Hone bardu, adibidez, elektrizitatea. Vale? Orduan. Postak hemendik. Jarra duzu pizka bat pentsatuz non edo nola egingo dituzuen gauzak. Indezak eguna da, pizkanaka. Ba, nik urrun egin nengoen, vale. Ah, ze pena. Vale, ba, hau. Amen. Hau, amen. Kara, hemen jaidonia zengo litzateke hemen egote hau. Eta den hartzen dugu batekin. Hau, hemen bat erdian. Pena da. Baina, bueno. Eta honekin hartzen dugu, a ber. Ez dute ez dela hartzen honetarako, baina, bueno. Hemen, orain, idonioa izango litzateke, edo perfektuena izango litzateke, izango pla, vale? Zuen naiz hitzekin hor trabu egiten. Augustialik eta gehien kaka ongetako batzu gehiago egingo ditugu. Hau, lehenik eta ben hauek aldatu eta elektrikoak izatea. Bai besoak, bai... Vale. Egingo ditugu, horretarako egingo dugu. Vale, burdina, ikusten duna zenbat burdin. Joango gara hemendik dena pizkandaka Steam honetara jartzen, vale? Amar. Playtak, mesedes, eskerrik asko, jauna, bihotzetik. Pare bat gehiago ingo ditugu. Eta paraleloan jarri. Eta este bat. Amen. Vale, honekin ja beitu. Produkzioa 400 voltio. Ura topera daude. Hau priman produzitzen du ura. 400 voltio bakarrik produkzioa ezin du sinestu. Epa. Vale, bakarrik produzitzen dute 400 naiz eta bakoitzak 510 kilovoltio egin dezaken. Vale, hori izan daiteke. Orduan, hauek. Barko ditugu, bueno, 2, 3 batzu. Eta
Hau besteak baino abiadura gehiago egiten dut, baina 20 kilovoltio behar dituzte, bale? Tatarako, bale, burdina. Osea, kobra. Jongo gara pizkandak bizendaka, lehenik eta bain zinta, osea, bueno, sistema. Horretekun sistema automatizatzen, bale? Eta eroi hasiko gara bestearekin. Orduan, horrein beharko ditugu. Hoetako batzuk. Hola nabil, bez? Eta lehenik eta bain kenduko ditugunak izango dira besoak. Vale. Sobrandeko eguna erditik kenduko dugu dala hau eta hau, ez molestatzeko. Hau eta hau, ona. Vale, orduan. Beso hau fuera. Lehenengokoa. Beso hau fuera. Beso hau fuera. Beso hau fuera. Eta beso hau fuera. Lortuko dugun lehenengo abantaila. Elektrizitatearekin doanez. Vale. Elektrizitatearekin doanez. Alde batetik harinago eta beste alde batetik ez dugu behar izango egotea zeo hor ikatza saltzen. Beraz, ja hor lortzen dugu abantai pare bat. Hau kenduko dugu. Epa, eta betako bat, bada espada. Orduan, hirua, eta izango dugu hemen bat, eta hemen beste bat. Epa, justo gugo den tokian. Bale, eta horrek eskatzen dugu elektrizitatea, noski. Saiatuko naiz, hau pizka bat. Hemen. Azepena. Vale, eta orain, automatikoki hasi dira ja, energiari esker, ja, hemen, ja, peitu, kendu ditugu, hemen genituen hauek, adibidez hau, eta hau, soberan daude. Eta hau be. Guzti hau, soberan dago oraintxe bertan. Ja ez dugu behar hor, zintak automatikoki bera, ba, energia emotea. Bueno, energia ikatza sartza. Eta prozitzen dugun ikatz dana, ostia, ez nuen gogorezen hau hain handizenik, baina, bueno, lasai. Gila produzitu egiten du, epa. Joder, eta harinago doa, klaro. Ah. A ver, egon. Vale, a ver. Hau, soberan, eta hau, ona, barko dugula. Vale, hori da. Eta ikusten duzuenez hau, pum, ordoa. Endara eta 6 kilovoltio produzitzen ditugu, eta nahi ditugu, maximum power, 510 kilovoltio. Vale. Orduan. Hor ja ikatza, pam, doa, vale? Urrengo puntu garrantzitsua, edo automatizatzeko. Nik uste dut ona doan ikatza. Nire ikuspuntutik. Vale? Orduan, horretarako, ingo duguna da hau, linea hau, vale? Hau kendu, hau sobran dago, txain. Hau fuera, eta utzi dugu hori, bai, energi gabe, badakit. Tengo duguna da, mendik hau, holan, ekarri, holan, alik eta gehien aprobetxatuz. Vale, hortxe, primeran, hau, soberan izango dugu, tengo duguna da, hau, holan ekarri, hau,
hemen jarri, eta... Vale, listo. Eta horrekin, ona, vale, gure elektrizitate produziora datorren energia, perfecto egongo da, vale, haukenduko dugu, eta jarriko diogu, hemen, holan, eta, epa, hau, hotxe. Vale, listo. Perfectoa. Vale, ona datorren energia ja, behar dugun energia ikatza hor ja automatikoki dator. Vale, orduan, orain, urrengoko urratsa. Urrengoko urratsa izango litzateke ja automatizatzea burdina, ateratzen duen makina, eta burdin gehiago behar dugu, por txerto, bere barko dugu, nik uste, ja makina hau automatikoki jartzea. Hau hartuko genuke, vale, beraz, energia izango duenez ikatza sobran izango dau, beraz, lerro hau desager daiteke. Zuzenean lerro hau desager daitekenez, ba, fuera. Beso hau be fuera. Vale. Eta hau be. Paratzen danian. Fuera. Vale, hau. Ona, eta hauek ona. Vale, orduan dekogu. Hau, automatikoa dana. Vale. Energia behar duela bakarrik. Jartzen diogu hau. Hemen, eta listo. Eta jazten da burdina ateratzen. Vale, urrengo gurratza. Labea. Labea. Vale, momentuz ez tekogu labe elektrikoa. Baina ez dut labe elektrikoa badagoela hemendik. Zintak... Edo igual aurrerago. Igual aurrerago. Edo igual ez dago. Balitek ez egotea. Iron Armor. Hau da, ez hau da armadura. Zebez. Hau da, metalesko kutsa. Hau da steel, baina hau da burdinezko zela, baina ez da hau jarritzen du ikatza beharrez ez baina biltzarto. Ez dakit dagoen... Bale, behar bada ez dago, beraz. Hau mantendu behar dugu, ikatza beharko dugulako laberako. Besau soberan izango dugu. Fuera. Ningo dugu, nada, itxan, kenduko dut hau momentu baten. Hemen paratzeko, ez molestateko. Eta beharko duguna izango da. Hau kendu mesedez. Hau kendu mesedez. Eta hau kendu mesedez. Hau kenduko dugu hemenik, dira batetan. Eta baldatuko dugu, bale? Aldatuko dugu, dana. Eta hobe, kenduko dugu hau eta birre ingo dugu guzti hau. Jaztogulako behar hainbeste gauza. Vale, orduan, hemen dekogu beso bat ona sartzen diona eta este beso bat ona doana. Vale, eta behar ditugu hauek. Hemendik ona. Gero, beharko dugu hemen zeratik ez da guzten. Vale. Orain bai. Vale. Vale.
Baina hau kenduko dugu. Hau kenduko dugu, eta hau beso, barkatu, elektronikoa izango da, bale? Hau, ingo ditugu, hortik adibidez. Eta izango dugu, hemen bat sartzeko, bat ateratzeko, hemen beste bat, aterako duena burdina, kofre ontara. Ez dakit heltzen dan, Ez. Vale. Hortze bertan. Vale, eta hemen pena da, hemen igual hemen egiten diot aprobetxatzearen hor energia, besterik gabe. Ez egiteko beste poste bat hor pizkat enban. Upa. Hortz. Vale. Eta orain energia harko dugu. Amen. Amen. Eta amen. Eta orain teorian bale, hau txartu jarrita dago, barkatu. Bolan da. Eratu gena izela, bale. Orain bai. Eta orain azten daia automatikoki hau ja, pum. Burdina erretzen ja berriz, baina elektrizitateari esker. Txiste hona, ez da lagun. Nik badakizu zuk kontatzen zera negu esaten ari naizela. Zergatia. Bale, momentuz produziaren aldetik oso ondo goaz. Bale. Orain. Beste urratz bat. Hau energia behar dau. Hauek sobran ditugu. Eta hauek sartuko ditugu hemendik. Sobran ditugulako. Hauek eta hauek. Eta ikatz guzti hau be, sobran dekogu. Ikatz pilo hartu dugu. Eta burdin hau be, momentuz, soberan. Eta hau be. Bueno, arria ez, berkatu. Arria ez, bale. Berko dugu hau. Bale, jarriko diot, hemendik, peskat argi izateko. Hemen esan aldiogu automatikoki piezaren bat egitea, bale? Men ja dator ja la sumun de la sumun, ja huazten da bizanaka komplikatzen. Hemen jarriko diogu, adibidez egin desala, hauek. Eta esango dugu, hau behar dut eta energia, bale? Orduan, gauza izango da, izango dugula hemen. Beso bat, hemen dikartzen, hemen beste beso bat, hemen dikartzen, eta orain, izango dugu hau horrela. Bale, adibidez holan, horrela, eta horrela. Eta hemen izango dugu beste beso bat, pieza hoiek ateratzen, kofre pare batetan. Bale, orain guzti honeri energia ematen diogu. Zepena, bueno, hor, eta hemen. Eta hoi hasiko da automatikoki, pasatu egin naiz. Bueno, motz geratu egin naiz, hobeto esan da. Hementxe. Eta jau, hasi da hauek egiten bera automatikoki. Polita ez da, orain arte dena primeran, ez da? Simplea. Simplea eta neiz eta simplea izan komplikatzen du gauza, bizenaka. Vale. Grado fire, takata, vale. Masun power output 300 piku. Ba, eta endekogu ezer da bilen gastatzen energia. Vale, urrengo dut latxa, bada espadingo ditugu, prestatuko ditugu. Haukenduko dut momentuz. Hemendik jarriko ditut hauetako beste atzuk gehiago. Vale.
hauetako beste bat, hauetako beste hiru eta hauetako beste bat. Hemen. Vale, holan energia gehiago izango dugu, gure sarean. Hau, eta hemen, hau, behar du ikatza. Da nahi behar dago hemen be, ikatza ateratzea. Epa. Vale, pizkat liatu egiten naiz teklekin, ikusten duzuen ez, pizkat nahikotxo. Ez dut horrekin soberan dagoela. Uste dute, zein kaso asko badezpada. Teren konektatuta dago. Vale, eta orain sarea haunditzera. Zautxekatik, bale, hemen bat. Epa, eta behar ditugu hauetako gehiago. Ego egingo ditu dela sako, porque nik aurrera nahiko txoliko ditugu. Vale, egon. Vale. Vale, listo. Eta ja gaude energi gehiago egiten. Tugu 6, 300 pikora. Vale, ondo. Zarea ondo doa. Bale, ingo ditugu beso batzuk gehiago. Bakarrik bat egin dezakegula, berdu dalako. Hauek. Honen arazoa da, hau dena kriston ari indoala. Eta hauek behar ditu nik. Neu. Egin dezakeguna da. Vale, variazio bat egin. Hauek izateko bakarrik geuk. Vale, hau da, hemen variante bat prestatu. Nun. Hau hemen ikartuko duen. Ona. Vale. Eta egingo diogu. Egingo dugu. Hau eta esan da. Labe bat. Hemen hauetako beste bat. Hemendik, adibidez. Zoran dugulako. Bost. Labea. Behar dugu burdin gehiago. Burdine. Behar dugu burdine. Burdine. Makinekin oran ibiltea tristea da, Laurdi garratzen ez teklekin asko. Vale. Vale. Hementxe. Taren behar dugu Iron Plate gehiago. Ez dakit zenbat gehiago. Baina behar ditugu. Automatizazioaren arazoak dira hauek. Vale, primeran.
Orain hau hemen. Hortxe. Eta energia. Eta ea orain kutsa ondo sartuta dagoen. Baia. Gutxigatik. Hementxe. Eta ja hasiko digu, ja, hau, emoten. Eta izango dugu, ja, produzio katea, ja, hor eginda, bale. Orain, burdina behar dugu beso batzuk egiteko. Gero, teoria da hemen deko dela hau, eginda. Pero hain, hau hemen eginda. Ben dago ja metal asko aurrezten, eta hauetako asko egiteko. Bale, hemen ja dekogu atari bat automatizatuta. Eta orain egin dezakeguna da, okurritzen zait, hau ja produzitzen hastea automatikoki. Horretarako behar dugu hemen hau, bale, hemen dagoela hau jota fuego egiten. Hau momentuz nik uste dut ez dudala holan utxeko dudala, ez dudala hobetuko, onarte energia ez dut ekar, ez dakit asko mereziko duen. Bai, kentzen dugula adibidez hemen, harinago egiten dugula, kentzen dugu adibidez hau kenduko genuke, eta hau B. Orduan hauek kenduko genituzke, baina ez dakit mereziko digun. Baik beharko dugula asko, hemendik aurrera, kobre asko, egin ditzakegu bilabe. Egin ditzakegu bilabetan, okurritzen zait, harria izan da noski, bai. Bale, beste labe batetan, bai, ekarriko dugu narnio energia. Bale, oparatuko dugu dida batetan. Aukendu. Beharko dugu, por cierto. Hauetako bat, zike, joan beharko gara pliten bila. Hauen bila. Ben behitu, ze ondo. Zelan nabaritzen den, Hauetako bat egingo dugu. Bostean jarri, eta hemen izango dugu hau. Bale, orduan, ja, onarte ez da etorri behar ikatza. Ja, ikatza soberan dago. Ja, onarte ez da ez etorri behar, guztok, kendu dugu hementik. Hau kenduko dut. Hau baita ere fuera, beso hau fuera, beso hau fuera, hau hartuko dugu, porque hemen ez du zer egiten. Zan F-gaz? Vale. Hau hartuko dugu dana, daiko gula hemen pilo bat plantxa. Hau be fuera. Eta un fustia de fuera. Kenduko dugu dana, zerotik egingo dugu, porque bestela galduko gara hemen asko. Nahiago tor zerotik automatizatu. Zein. Vale, orduan. Lehenik eta bain energia darko dugu ona ekartea. Oberen holan, pizkat diagonalean. Vale. Behin hau hasiko da ateraten. Epa. Vale. Lehenengoa eta... Vale. Vale. Orduan, hemen izango dugu beste beso bat. Eta... labetxoa, labe maitagarria. Ona, kutsa hau soberan, eta labe maitagarria, amen. Orduan, orain hemen beharko duguna izango da.
beso bat, burdina, oza, harria sartzen diguna. Vale, horrek esan nahi du. Vale, beso gehiago, horrek esan nahi du, lehenik eta bain beso gehiago behar ditugula. Vale, eta guzteo joan algarela kentzen. Guzteo hemen soberan dagoela. Hau hemen, holan, energia. Ona, holantxe. Vale, eta ja guzti hau. Ona arte, hau guzti hau soberan dekogu. Vale. Orduan, hemenik beharko dugu ateratzea iron, kobrezko zera. Vale, eta orain gauza izango da kobrezko hauek ekarri beharko ditugula ona fabrikatzeko movida horiek, eta gero beste egingo dugula hemendik hauen gordetzeko. Vale, orduan, hemen egin daltzeko naia da hau. Vale, claro, me ikatza behar dau. Ikatza behar dugu ona ekartzea. Agitu, baina karri aldugu alborretatik. Primeran. Ez. Vale, badakit nola. Vale, badakit nola. Hau fuera. Eta hartu. Labe hemen jarrita. Vale, beso bat. Holan. Genio hutsa naiz. Primeran. Beso pare bat gehiago egin. Vale, primeran. Vale. Segurazki posteak eta hobeto jarri aldira, baina bueno. Lauro onda piko. Vale, ondo. Ordu bat. Orain. Behar dugu hauetako beste bat. Zeratik ez nagusten. Vale, burdina behar dut. Vale. Burdina behar dut, ingo dugu, hauetako bat. Izango dugula. Hau, era asko zero behagoa daude, hau hobeto egiteko eta efizientzia gehiagorekin egiteko, baina, bueno. Hau, kontuan hartuta hemenik ekarri behar dugula. Nik uste dut hobeto eta gero ara eraman beharko dugula. Ez daki nola de montle ekarriko dugun. Hemenik pasatu beharko dugu edo horrelako zozer. Nik hau hemenik egingo nuke. Vale. Beharko ditugu peso batzuk gehiago. Onartetu ekarteko, porque distantzia desentea dago. Hau lan. Eta da super erosa jartzeko. Pom, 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 pom. Baia, gatu nahi zaie gabe. Gero zinto behagoak daude eta bare, lasaitena denborarekin lortuko dugu.
Granajak agertzen zaizkit, ba, granajak hartu bai dut. Bat gehiago. Perfectoa. Eta orain hemendik sarrera. Bale, ustut horrekin balio zaidala. Epa. Bale, zote esan, nahi dut egin dezazula hau. Bale, orduan berazten da egiten. Terako du adibidez. Ametik. Ole hor. Mendik ekarri. Ona. Kaka. Hau ez du balio. Burdin hartu dugu nahi gabe. Bale. Bak ez erengo dugun. Kutsa bat jarri. Hori da. Primeran. Eta orain, investigazio bat jarriko dugu, adibidez. Hau ematen digu beso beago batzuk. Ematen digu lurbeko hauek ondo torreko zeskugunez, ba, hau hasiko horra investigatzen. Eta hor azten da, pum, dena sartzen hor. Vale. Eta ja investigazioak automatizatutak. Honekin be. Vale. Bueno, azkenean be burdina, kobrarena automatizatu dugu, baina, bueno. Ez da ezer gertatzen. Menutxeko du, men kobre gehiagik dugu. Kobrea, oso garesti salduko dugula. Apai. Eta ikatsa asko bedeko gu, beraz, ikatsa hortik begaldo, gordeko dugu aldugun tokian, gure kutsatxon magikoan. Vale, ez dugu behar ikatz guzti hau, ez dugu behar kobre hau. Eta kutsa hau, bueno, kutsa hau jarriko dugu hemen be, gauzan gordatzeko. Onde gotorreko segula. Vale, mentaien dekogu, hauetako bat, zoran dekogula, eta hauek. Hau, honekin. Vale, eta horiek bibe, gordeko ditugu barruan, sartuko dizkiogu. Zitugulako behar. Vale, eta hori ja gaude investigatzen automatikoki, ja investigazio basikoak automatikoki gaude egiten. Vale, orain, batuko dugu burdin gehiago. Barko ditugulako. Eta ja investigazioa egiten danean prest urrengoko gauzak egiteko. Besobeagoak eta lurpeko mogidak, bale? Gero zer gehiago investigat dezakegu honen ostean, ematen digula zer da, splitter. Banatzeia edo urertzen dudala. Hau zer egiten digu, lamparak, bale, argi ematen digu, bueno, hau ez da bez beste munduko ezer. Hau zer ematen digu besoa behagoak, hau eskatzen digu logistik bi trena baiturra. Trena, hauek, eta kotxa eta dana. Trena egon daiteke ondo toki batzutan konkretuan igual.
behar bada. Ez dakit. Ez dakit. Pentsatu berra dago. Ala, ia bi ordu, bale. Eta hau, emango dira pizkatxo bat, bale? Hau bestiatzen duan bitartean, hartuko dut ur gehiago, tasa simple bat daukat, ez daukat Bilboko, atziako Bilboko urbas hori ez daukat, hemen eskuragarri gaur. Hortik gordeta dago, ez badu ama bota, noiz baiten, pena emango litzai dake. Baina, bueno, segundo bat, orain txenago bueltan. Vale, a ver. Nik uste orain txartan interesatzen zaigula dela labeak hobetzea. Labeen elektrikoak edo horrelako zertan egitea. Ez dakit ezatuki zertan gehien interesatzen zaiguna. Baina, bueno. Vale. Hor dago hau, katsa sartzen hor. A fuego, chaval. Bara, ez azpireun, zeieun, egin ditzake guztut bostondala bakoitzeko. Zei bider bosteun, 3.000. Teorian. Vale, gauza da urgabez geratzea, ez produa da, ez ez. Vale, ondo doa dana. Gero arazen izango da, hemen, bueno, eta 5.000 burdin, nahiko txodekogu. Baina hemen hau, agortzen zaionen burdin eta mugitu behar duguna, bukatu zailako eta beste toketen batetan jarri behar dugulako. Hau dira moduluak harinago edo produzitzeko. 6.300, 10.000. Madre mia. Alako ikatz erritmoa. Vale. Zemateko hemen, bi hor sartuta. Eta ja pizkanaka doaz akumulatzen. Eta badeko guia ia. Badeko guia bat edo bi falta dira bakarrik. Ai, fresko azten da egiten ja, Bilbon, ja, nabaritzen da negua, heltzen zaigula. Bilbora. Amatxo baitia. Vale, listo, investigazioa eginda. Ba, pentsa dezakegu beste batetan. Hau eta bardito, ematen digu bakarrik beso hobeagoak. Hau ematen digu, berko genuke baita ere berdea, produzitu berko genuke. Hor dago arazoa, momentuz, oneri bango diogu, vale, bitartean. Berdea ja aurrera goingo dugu, beste makina bat barko dugulako, beste makina eta zer gehiago behar du gainera. Kobre eta metal plateak egiteko, vale. Bueno, ez du behar hor beste munduko ezer berezirik. Jarri alde dugu eta hemendik atera pum hemendik eroan, hemendik sartu eta pum zer dezala alde honetatik adibidez. Okorretu egiten zait, bueno, pazientzia, joango gara egiten dana, vale. Desblokeatu dugu, desblokeatu dugu beso beagoak. Eta lurpeko zinta, vale, lurpeko zintekin baita ere egin dezakegu. Orduan, ez izatzen zaigu agoetako bat. Eta besoak. Besoako beagoak dira harinagoak, eta bar, Osa, betikoa. Hau gero eta energi kontsumo gehiago, baina, klaro, harinago doa. Hau adiez hogei, hau eta mairu, maksimo health berrogei, hau 5,3, peskal denbora gehiago behar dugu egiteko, baina gero, klaro, 0,5 eta honek 0,5 baita ere. Hola rapatu, no, ez nago ematen hor logika askorik. Bueno, perdin dago. Momentuz gorrikin ondo asko. Gainera hauek egiteko gorriak behar ditugu, ez? Pitu hauek behar ditugu baita ere, bueno. Ba, egingo ditugu batzuk.
ditugu batzuk, eta ingo ditu hauetako batzuk baita ere beharko dugula. Eta... Behar ditugu burdin pleitak, hor ditugula... Hau. Amen. Epa. Amendik. Ez, barkatu. Beso bat hemen beharko deu. Hauelan adibidez. Hor, ez dio ematen den energia besteari. Vale, hortxe. Claro, baina hor... Besteak ez du hartzen, ez, vale. Guzti hau. Hau hemen egon behar da. Hau lan. Eta hau hemen. Eta hau, jarriko esango diogu egin dezala hauetakoak. Ostia, behar ditu... Ostia. Egon. Bale, hau komplikatzen dela gehiago, uste nuen baino gehiago. Behar ditu inserterrak eta behar ditu hauek. Egon. Inserterrak egiteko, inserterrak hauek, burning plate eta iron hauek behar ditu. Bale, horrek esan nahi du hauek hemendik atera ditugula. Beharko ditugula hauetako beste pare bat gutxienez. Kusten duzu nola dena komplikatzen doan. Eta ingo dizkigu baita ere lurpeko hauek. Vale, orduan. Haueran jarraituko du. Hau hemendik jarrita, adibidez. Eta esan du, behar dugula. Hau egiteko. Iron eta iron gear eta iron plate. Vale. Hau hemen. Hau, jarriko dugu egiten. Hau. Vale, eta orain da iron plateak sartzea. Hau hemen. Eta bolan. Eta hau hemendik ateraten. Vale. Vale. Orain. Iron plateak hemendik aterako dira. Hau. Piskat hobeago egingo dugu. Hortz. Vale, iron plateak hemendik aterako dira. Ona. Goitu hauetako batzuk. Ona ekarriz. Hor arte. Eta arrabez jarri dut hau. Eta hau uste dut. Limite, vale, listo. Vale, jarriko dugu pare bat ona. Vale, torpe utxa naiz, batzutan.
Barkatu nire retrasoagatik. Vale? Orain bai. Vale, eta orain, hau hemen. Eta hauetako gehiago. Ditugu asko, porque ditugulako asko. Hartuko ditugu zoritxarrez edo zorionez. Vale. Momentuz daudenak. Eta hauek hemendik eraman da. Hemendik eraman da. Beso bat hemen. Etako bat gehiago. Eta hau, honi energia eman behar diogu, adibidez, hemendik. Vale. Lehenengokoa eginda. Hau, joder, hau potenteagoa da, ti. Bueno. Joango gara alda zaitasunez. Hau, egin dezala. Falta zaigu hau. Hau egiteko. Beni jarriko dugu. Vale, honetan ezin dugu egin. Primeran, behar dugu justo honen jarri duguna egiten, investigatzen. Horrek, ez hau behar dugu. Hau jarri, hori behar dugu bai edo bai. Beraz bitartean, materiara hau atzera. Hobeagoa da, potenteagoa da, eta behar dugu. Listo. Berrogei horietako, gorri horietako behar dira, dagoena da. Igual egin dezakedana da, bigarren lerro bat pentsatu pizka, berdin dau, abiadura berbera joango dalako. Igual bai pentsa dezaket beste laborategi bat jartzea. Hola pizkat harinago muituko litzaiteke. Baina... Horretarako... Hau kerritik enduko ditut. Laborategi bat egin. Horretako beso pare batzuk gehiago egingo ditugu. No de J fuego. Laborategi hemendik jarri dezaket. Hau hemen izan beharko litzateke eta laborategia beraz hortxe. Tonekin lagunduko genuke, besteari. Piskat harinago joaten. Ez banabil txarto. Hortuko luke hor zintatik behar duenean. Pumba, eta sartzen du. Eta denentzako investigazio berbera danez, harinago joango gara, teorian. Gutxienez. Gauza da, honen produzioa nahiko txikitzoa da, nahiko eskasa. Baina, bueno. Gero hori egiten dugunean, piskatarinago joango gara. Goena da, nik... Diot... Abiadura gehiago emon honeri. Momentuz, igual time edo horrelako oso zertan dago aukeraren bat, baina, bueno... Zin diote zer gehiago egin momentuz. Hondek hemen ditu hartzen joateko, hemen sartzeko, beraz hor baditugu akumulatuak. Energia momentuz ondo goaz. Eta orain investigazio hori egin behar da, bestela akabo. Gero aurrerago egiten dugunean ja berdena, pentsatuko dugunela sartu, bietara, porque gutxienez batera fijo, eta gero ja besteari ja ikusiko dugunera egiten dugun. Komplikatu esango dalako.
nahiko espazio gutxi dago hemendik eta alandare, hemendik aterako baditugu, bale, egin ditzakegu hemendik atera, pum, subterraneo bat hemen egin ematen badigu, bestela, hemendik atera, subterraneo bi, ona ekarri, subterraneo bat, este subterraneo bat, eta hemendik, pum, sartu. Eta gero ona, besteak gora eramateko, hemendik, subterraneoekin, adibidez, edo hemendik, gurutzatu, subterraneoa, eta ona, adibidez, okurritzen zaitu, horre aukera hori. Egiten zaigun behar duguna, denbora behar dau, bai edo bai, denboraren poderioz mundua sortu izan, eta Jainkoak lehen egunen esan zuen, sortu bedi mundua ura eta lurrarekin. Bigarrenean, Jainkoak bere kreazioa ikusterakoan esan zuen, bai polita da mundua, baina zer falta zaio. Sortu bedi animalia, vegetazioa eta bar. Eta hirugarren egunean, bere sortze hori ikusi ostean, ez esan, ze polita da, mea zer falta zaio. Sortu bedi gizakia, eta Adam sortu egin zuen bere erara sortuta, noski, bere itxurara sortuta. Laugarren egunean, Adam sortuta ja behin, bakarrik ikusten zuen, eta esan zuen, zeuze sortu behar diot, pizkatek galduta nago, ezta, porque itxasoa eta sortu zuen mundua, gero itxasoa eta ura, gero animaliak, gero Adam, gero Eva, zeigarrenean zer den monte sortu zuen, eskaro, mundua, argia, itxasoa, gero gizakiak eta abar, gero Adam eta gero Eva, eta zazpigarrean deskatzago egin zuen, guzteko bezala. Zazpigarrenean, deskanso. Ez lan hori txartu, ez naiz kristianoa, ez da Biblia eta muida horiek nahiko txartu dara mak. Bale, zer ondoa, investigazio asko zaio falta. Ea lortzen ditugun hauetako batzuk hemen hartzea, porque... Jude. Hau dago... Tope. Topera! Goazera lagunok, topera! Tope. Topera goaz. Hortxe, ondo. Bizkatzu da gehiago eta ja utziko dugu bi ordu dara magula. Ja gutxenez hau, berde hau egiten dugun, eta ja horrekin, nik uste ja gaurko soberan. Hauek agortu egin ditu. Teorian berdina da guztiontzat. Gauza da, honen produzioa nahiko geldoa dala, urrengokoarekin urdina dana, harinago produzituko dugula, dana. Baina, bueno, ondo egongo litza, ez dakit labe elektrikoa bezetetzen diren, edo burdinezkoak diren, ematen diguna harinago egiten dutela burdina urtu eta bar. Eta telefonoari deika daudela eta... Ez dute zehautzen telefona. Horre gatu egiten zara lagun. Soinu jolearen semea! Beraz, aski jarriko dugun urrengoko izango da labeekin zer ikusea, porque ja labe horiek pizkat antikoatuak gaude. Ja gaude lurrin makinekin hor energia sortzen, ja dela, ostia, nivel nahiko desentea. Primeran, ba, labeena,
Labena, nun zaude lagun, labena. Nun dago labena, zein da labena, laben hobekuntza ematen diguna. Hau. Hau adeko behar dugu, hau, alpanzet. Eta behar dugu steel processing, vale. Behar dugu, hau. Basiko gara honekin. Vale, orduan, orain, badeko gu, hau. Inditzake gubi, venga, ingo ditugu. Ingo ditugu, alde batetik hau harinago egiteko. Eta automatikoki aldatzen ditu, ze ondo. Primeran. Eta ja teorian harinago doa. Pizkatxo bat harinago. Dugu du beste bat. Eta honekin. Pum! Eta honekin. Pum! Vale. Tengo ditugu beste pare bat. Jarriko dugu hau hemen. Honeri hau. Eta hau behar ditu. Ostia. Electronic circuit. Iron eta iron plate. Iron plate hemenik ateral ditugu. Gero, egin ditzakegu beste bat hor, beste ateratzeko, eta zirkuitoak iron plate eta copper cable. Vale, orduan beharko ditu hauetako beste pare bat, ziurazki. Hartuko dut burdin gehiago, burdin plate gehiago. Edo gatzen zaskidanak, hobeto esan da. Berro eta lau behar ditugu. Zoritxarrez. Fundidu, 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 burdina behar dut. Hortxe. Vale, orduan. Iron plateak. Hemendik hartuta. Vale, no, oza, beharko dugu, vale? Simpleki, vale. Fuck, egin du investigazioa, vale. Egin dugu hau, beharko dugu hau zan. Vale, hoetarako ja berdeak behar ditugu, vale. Vale, ba, bitartean, gorriak behar dituen zeo zer. Hau, adibidez. Kontuz. Vale, berdin dago, jarriko diogu. Hortxe. Eta hemen sartuko dugu adibidez, hau lan. Jarrita, vale? Vale. Bat eginda. Orain behar dugu. Hemen. Hauen produkzioa. Vale, egin guduna da, hau, holan. Eta peskatu nago. Eta hor ditugu poster gehiago. Eta hor dugu egurra. Egur guztia gaztau egin dugu lagunok. Fuck. Ba, ze adibidez egiten berdin zait. Ba, topera dago.
Osea, eta hau dabil topera sartzen, klaro. Hori da ez nizena kontrata, hau dabil hemen sartzen topera ikatza. Bueno, ondo. Posteak. Vale. Aurresiak eta dana, baitu. Besoak behar ditut. Igual burdin plateak behar ditut, burdin plate eskasak ditut. Vale. Lurpekoak hartuko ditugu. Torain beste beso bat behar dut. Beste. Vale, adibidez. Beste. Josus. Ja, berda behar dut, betu hau. Hala, fuera. Vale, eta nahi falta seguia hauek. Zirkuitoak. Hauetarako behar dugu. Vale. Iron plate eta mendik jarriko dut, adibidez. Hau egin dezala. Orduan, beharko dut beste bat hemen. What? Nun daude... Vale. Joder, ez dut ikusi. Lehenengo honetan, hemen. Bost. Vale, igual, hain behan ez. Ezin daitek izan. Hala, hasi honekin. Bai, helako. Hiru. Kauen, erratu naiz. Hemen. Vale, hau. Hortz, eta hau. Hau egiten. Orain, besoak behar ditut. Venga, besoak behar ditut, bale? No dago egiten, txipa, bale. Hau hemendik atera. Zinta bat justo. Beste beso bat. Hau hemen. Elektrizitatea emon. Nugea non jartzen den. Vale, hemen. Hau, txipak egiten. Eta falta zaiona da ekartea burdin plateak, vale? Burdin plateak hemenik ekarri alditugu. Adibidez. Vale, orduan hemendiko lan.
Eta bestearekin bezala. Pop, hemen energia emon. Eta orain, holan, primeran. Orain, hemen sarrera bat egon behar da, ni behar ditut hauetako gehiago. Egiteko beste esku batzuk. Produktua hemendik ateratzeko. Ez dago inoiz soberan. Vale, onarte. Eta orain behar dugu hemen beste bat. Produktu ateratzen. Eta este bat hemen produktua sartzen. Vale. Igual, hau, pixkat. Hora ez da ondo lapatzen. Igual ez du ondo rapatzen, sartu behar duen tokia. Ze txarto? Edo igual nik txarto jarri dut, balitekeela baita ere. Hobeto esan da. Vale. Eta hori hasi da produkzioa egiten. Injasi gara hauek egiten. Orduan, orain oberen azkenen izango da, nik uste dut. Hemendik atera. Eta hemendik ekarri. Anon pleitak hartu. Azkenen beharko dudala burdina ja, osea, burdina hau dira dago desfasaz, behar dut, vamos, burdin hobeago bat, diferentzia askokaz, baina, vamos. Orduan. Orain behar dut, eski behar dut, madre mia. Hau kenduko dut pizkatzu baten, porque behar dut. Osea, burdin hori behar dut. Plantxe horiek behar ditut bai edo bai. Behar dut labeak aldatzea, baina ja. Besoak egin behar ditut. Hemen bide guztia egin behar dut. Adibidez, osea... Adibidez, eske... Horren engranajeak dira, eta hori ditu hemen batzuk, baina... Ez ditut soberan. Eta bi labe daude, horren ikusten naizela, bi labe. Bi labe. Latuko dugu, hau jarriko dugu hemen holan. Ya que posteretliko bat berri bat egin behar diogun. Piskat monitu beharko dugu, baina, bueno, ez da bez beste munduko ez zer. Bai pentsatu beharko dugula da, hemendik adibidez. Holan, ben beste beso bat jarri, eta hemendik atera. Edo, igual hau ez dugu behar. Bueno, bai, ona ateratzeko.
Eta hemendik ona lotu. Jarriko diogu. Epa. Hemen. Eta hemendik ona eta ona lotu. Eta holan beste bide honetatik joango da. Bele ondoan eta honetara sartuko dira baita ere. Adibidez. Hatxa eta behar dudana da. Hau. Eta hauetako bat izan. Eta hauek. Jarri dezake dela lurpekoa. Bai, badakit. Baditu dela lurpekoa jartzeko. Baina... No, berdin dau. Total. Hala pizka bat. Horra arte, eta orain. Hau, kontlakora daude. Ah. Eite hau, harintxo hau. Eta hor. Ele. Jarriko dugu berriz hemen. Eta orain bai. Oain bai, ja berdeak hemen daude. Horreak behitu arte dauden. Eta hau energia behar dau. Behar ditugu plate batzuk gehiago. Eta honek pleitak nondik Vale. Behar bada astu egin dut. Vale. Orain bai, hor astuta neuka. Vale. Orain plate batzuk behar ditut. Neu. Ni neu. Nuko ditut pizkat akumulatzeko, behar ditu dala. Behar ditu dalako. Honek ez dauka energia. Vale. Vale, automatizazioaren gauzak, Hori da, orain bai. Orain bai, lagunok. Orain bai, jazta, hemen gaude ja. Bigarren niveleko investigazioak automatikoki egiten, hemen berdeak eta gorriak diren katxarrotxo horiek erabiliz. Orain bai, jode, orain bai. Denesteatzen daude, hau ematen digula Steel Furnace. Osa, ez ematen digu hau. Bala, honekin lortzen dugu Alons. Hau eta Steel Furnace hori, ja. Eta Steel Furnacearekin, ja, hor, pum, topera. Ziko gara hemen hauek ja aldatzen. Eta joan gora, hor, nire! Kristonarin. Kostata baina azkenean. Gauza da orain, hemen produkzioa hau handitu behar dugula asako.
A sako, baitu, 6 berde ditugu, sartuko dizkiogu honetan, adibidez. Horan hemen pizkata akumulatuko dira. Esango dute hor remanente txikitxo bat. Vale, ondo. Ba, nik uste mendiko, gordeko dugu, save game. Baitu, banaukan neu bat, hemen. Baitu, noiz, ez dakit ez da noiz gorden duen, noiz jolastu nuen azken egaldiz. Ba, onarte nik guztot gaurko zuzenekoa, lagunok, guztu izan baduzue, eskarrik asko egotegatik, eta guztu izan baduzue, egizien baduzuen, zaindu, eta urren arte, agur!